Kaixo lagunok, hemen gaude Hego Uribeko Geuria idatzizko komunikabidearekin 10 urte 20.000 ale! Eskerrik asko lagunok eta zorionak zuen lanagatik! Geuria da eta geuria da, hei! Iritsi da, ostirala, goizez bete. Egunero, duen berri ematen, txalo bero bat, geuriaren da! Ozeandu eta ikasteko. Oizio ba, esandakoa. Duetan, ala. Eta zer gehiago? Argizari kandela. Euskararen bidea argitzeko lagunok! Eta kandela, duetan. Geuria da, geuria da, eta geuria da, geuria da, Eta orain bai, nahi duzu otoñoan eta neurria, jota bertso bat bapatean tezatzen. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko hemen zaudeten guztioi. Gu geuriakoak gara, geuria da Hego Uribe eskualdean dagoen komunikabide bat, Etxebarri, Basauri, Arrigorriaga, Zeberio, Ugao, hemen inguruko herriak. Eta guk erleek bezala, lan egiten dugu egunero, gure eskualdea pixka bat hobea, euskaldunagoa, eta pertsona zintzoagoak eta beteagoak izan gaituzte. Zuen fotokopia, Hori da. Eskerrik asko bihotzez lantalde guztiaren partetik, segi euskaraz hitz egiten, segi euskarazko kazetaritza laguntzen, eta biba zure, danok. Euskaraldia, egunero laguneka!